Escu agora. Leve le bra. ¿Eh? Ah, bueno, mucho gravera. Vale, a ver. Así con ahora, ¿vale? A ver. Venga, va. Al debate de Bestera, ¿eh? Va, ¿eh? Va, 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 va. Escua caería a París, a ver. Venga, ¿eh? Tres. Venga. Bagoas, bagoas. Escua ya caería. Va. Ya están pensando. Eskuak airean jende atzetik aurrera, eskuak airean alde batetik bestera, ametsak bezala gure eskuak airean ekarri zagun etxera, eskuak airean jende atzetik aurrera, eskuak airean alde batetik bestera, ametsak bezala gure eskuak airean ekarri zagun etxera, erlojuan. Goizeko ez dakit zenbat dakit zer diak bete nau ez natzeko momentuan eta ez dakit horra izen ongauden zer egiten dudan hemen. Mamuen artean, bizitza latxa honez, zakean jolazten nabil, zake mate egin nahean, beste biktima zibil, kontrolatu ezin den feedback biribil, eta ez talia doan violentxa zikin, gudan dago gizartean izkin egin ube, erdzei esan ez zeitz edukizun zure begirune, une hartan ez izuten esan bizitza, hartzen abide zume, eta botatzen dut zure lagunen gune, zinetik bizitza horrena doa guztion antxera, edo nora galeak zikindu dira, ziruen minak imaginazioaren ogoraz, alkolaren grinak, ete ditugu epikaz, guztion etxeak baina Pablo, bidea egiten dago eta zaude bakarrik lagun, zurekin nago, gai bidean aurkitu ditxakezun, etxe gainan botako ditu herri mazagai, ez gaude salgai, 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 eskuak airean jende atzetik aurrera, eskuak airean alde batetik bestera, ametsak bezala gure eskuak airean ekalditzagun etxera, eskuak airean jende atzetik aurrera, eskuak airean alde batetik bestera, ametsak bezala gure eskuak airean ekalditzagun etxera! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Eskerrik asko!